arrakala bat topau eta itzuli egingo da. Garbiago, indartsuago, biziago. Andra askon moduan. Horregaitik, garrantzitsua da iturri hau. Eta ez da zahar berritatako iturri harria bakarrik. Memoria da, bizitza da, kontzientzia da. Eta bizibarritu dugunok Andrak izatea ez da anekdotikoa, guztiz simbolikoa da. Mendeetan zehar, Andrak euren buruen ganean kargatu eren, euren bizkar ganean, euren bizitzen ganean. Pitzerrak kargatu esan, zainketak egin esan, isiluneak egin esan, askotan eskubiderik eta errekonozimendu bakoak. Gaur egun askok ura kargatzen jarraitzen dabe. Agian ikustezinegoa, baina ondino astuna, oso astuna. Eta alan dabe, gaur ez gagoz hemen inor eusten. Iturria zahar barritzen ari gara. Eta horrek, dana aldatzen dau. Ez gagoz hemen sakrifizioak ospatzeko, gaitasunak ahalmen bihurtzeko baino. Antolatzeko gaitasuna, erabakitzeko gaitasuna, heredatzen dugun errealitatea eraldatzeko gaitasuna. Ur salbatzaileak badagozala ikusi dugu, baina baita egiten den zaintza hori eskertzeagaz nahikoa ez da labe. Banatu egin behar da. Ez da nahikoa erresilientzia mirestea. Aurre egitera behartzen daben baldintzak aldatu behar dira. Ez da nahikoa Andran indarra aitortzea, euren duintasuna bermatu behar da. Eskerrik asko, proiektutxu hau errealidade bihurtutea posible egin dozuen herritar zen udal langile hori. Ideia lantzen, ingurua babesten, mosaikoa egiten, garbitan, txoleta sortzen, iturria pintetan, amaiketakoa ekartzen eta gaurko testua lantzen ez gara egitxibili. Besarkada bat emetik sarrigurenera testu honen muina garatu dauan behantzako. Ura bezala, sexualitatea ere koloren espektro bata. Oztopoak gainditzera, feminismoa besarkatzera eta aniztasuna, berdintasunaren, errespetuaren eta justiziaren ikurden jendarte baten alde borrokatzera gonbidatzen gaituena. Eta espero dut Dimako emakumeek egindako lan hau aldaketaren eta hausnarketaren simbolo izatea gure herrian. Iturri hau ez daitela simbolo polita bakarrik izan, adierazpen bat baino. Dana tanta bategaz hasten da, baina tantak alkartzen direnean korronte bihurtzen dira, eta korronteak paisaia eraldatzen dago. Iturri honek, beti gogorarazo daiala, ura geldiarazten saiatzen diranean, itzuli egiten dela. Indartsuago, biziago, Andra askoren moduan.